Azpeititik, txalo bero bat. Carmele Michelena, Oiartzundik. Eta udalerri berdinetik, Oiartzundik alegia, Jon Martino gai. Eta azteko eta behin, aurkezpen batzuk, aurkezpen agur batzuk. Erabakia hartu da hemen, zarrenetik hastea. Pentsazazuten nolakoa dan nere aurreko gaztea. Kontua kontu alaitu nahi deu, Albara Baskal ostea. Gu nahi deguna inolal bada, dena kontentu zuztea. Ederki asko bazkaldu dugu, dotore eta oparo. Bazkal ospean modu berean, nahiko genuke igaro. Eta sentitu gintezke noski, inoiz baino beroago. Temperatura hotz izan arren, giroa bero badago. Gaurkoan behintzat, zoriondu behar, genuke sukaldaria. Ziur ez dela hemengo asko, garenak bezain nagia. Zenbat kazuela, zenbat janari, hain da gauza nabaria. Gaurkoan egin duzue aste, osorako bazkaria. Baina gududan ez gera egon, janari nola helduko. Oraingo martxan kilo askorik, berriz ez dugu galduko. Erregek ere gupaino beto, gaur ez zuen bazkalduko. Ta orain zertara etorri geran, ez aldegu azalduko. Aspaldi dugu horren beteta, nien nintzela sentitzen. Lehen platera bigarrengoa, hirua etzen kabitzen. Gerora ere postrea omen zitzaigun guri gelditzen. Fakturaren noizek harko zuten, beldurtuta ere nintzen. Faktura handia izaterikan, aizu ez duzu usteko. Nik diru gutxi ekarri dut gaur, gutxi batekoz besteko. Agaraia da egi guztiak, zuei denoi aitortzeko. Egia bada gaur fandula, hartzaken baino beto.
eskaini gabe etzaizte hasi, hemen faturaren eske. Edo bestela komeri latzak gero etorri litezke. Gaur dirurikan pagatutzerik, neu behintzat ez dut nik uste, gutxieneko zeingo aldegu, bazkarien zata inbeste. Bazkari honek jaso dezala, gure bere inkazioa. Neska txiki bat bada atzean, ta egin du akzioa. Bere eskutxoa hemen sartu du, nolako afizioa. Egainak ere ezun izango, olako bokazioa. Mikroa nahi du, mikroa soilik, neskak euskaldun, euskaldun. Nunbait ez zaio bertsoarena, egin gaur hor, egin horren ez ezagun. Egin dugunez neska txiki hau, gu bertsolariok lagun. Mikroa hortik pasa dezaket, guztiok abes dezagun. Makina gauza pentsatzen dira, olako zenbait unetan. Kaso gogorra gertatzen dira, noski zenbait egunetan. Baina gaurkoa oso normaltzat, nik juzkatu dut benetan. Umea ume izaten baita, hemen da leku denetan. Beraz haurtxoa mikroa hartu, ta kantatu nahi zegoen. Mikrofonoa nonbait harentzat, jostailu politia omen. Hemen ez dakit jendea kantun, hasteko prest izango den. Hemen kantatu ohi dute baina, gaua iritsi ondoren. Enaiz harritzen olakoekin, bazkaria bukatzean. Hasi nahi nuke kantari, zure bertsoen atzean. Ziur kantatu egingo dute, eta guiruron antzean. Baiet kantatu denek botila, agustuta geratzean. Neska gazte honek konparazio politaskoa eman du. Baina nik ere barkatu zazu, zerbait nahi den nabarmendu. Alkolarekin bakarrik gero, batez ileike mantendu. Horrek indarra berak egiten du, berak eman eta kendu. Alkolak badu sena pisteko,
ez dakit zenbat bertute, baina kendure egiten digu, pare bat orduren truke. Hauen jugada asko gustatu, zaidanik baina ez uste, haiek edan da botila guri, ipini baitizkigute. Beraz botilei atera diete, hauek 11 etekin, baina begira jarraitzen dute porrota zigarroekin. Gaur erretzaile egin naizela, hori uste dut behinepin. Zuek adina erredut eta hemen da onkearekin. Tragatu gabe ez degutziko, hango eta hemen gorik. Oraindik ere ez zaigu astu, oraingo eta lehen gorik. Gure mutil hau hemen txendago, badauka sasoi sendorik, baina indian ez du pasako, olako bazkalondorik.